Mikel, zen moz? Ongi? Hemen, a ber, audio handu altzen da? Bai, nik uste bai ez. Bai. Afganistango lider berriek ezin dute Ahmad Shah Massouren irudia berdindu. Komandantea ekialdeko auzoak ebakuatzeko operazioa martxan. Azken hiru gerren ondoren gertatu den bezala, hondakinak kentzeko unea da. Gazan. Nazioarteko komunikabideen aurkako erasoa bai, baina zigor kolektiboa ere. Horrela hartu dute gazatarrek dorre honen aurkako erasoa. Gogoratzen zaitut, hasiera haietan Jerusalengo alde zaharrean ez dakik gelditu ginen kafe bat hartzeko edo kaina bat hartzeko. Eta denei galdezka, aber nola egiten genuen gure lana, zeintzuk ziren baldintzak, zu pixkatana tanteatzen, claro, ez? Bada, bai, dana tanteatzen, Xabier Madarea gazte-gaztea, eta ni ya, ogeita mar, edo, ya zure aita bezala, eta orduan hasten, ez? Nere bidea ez da izan oso oikoa, ez? Bereziki nik, oso segurola izan naizelako beti eta egin nuen sare bat sortu hor ba etxean sare bat etxe bat dana ondo amuebla uta utzi nuen eta orduan pum erabaki nuen salto ematea, ez? Saltorik handiena esango zenuke izan dela zuretzat Jerusalemera bizitzera, familiakin bizitzera joatea? Bai, duari gabe. Porque honea torri arte familiarekin beti bakarrik ibiltzea gauza da, ez? Bakarrik ibiltzea, ba, bueno, zu hartzen dituzu erabakiak, ez ibiltzen zara gora eta bera, bazterrak ikusten, bidai bat luzatzen edo mozten, zu hartzen dituzu erabakiak, ez? Baina familiarekin etortzea beste salto bada. Ia 10 urte eman nituen horrelako lan egiten, ez? Parakaidista bezala handikonea, eta 2011 urtean estarterako, ia 250 egun baino gehiago eman nituen etxetik kanpo. Hori edozein familiarentzat oso gogorra da, eta ja ume txikiak etortzen direnean eta bar hori ezin da, ez aldatu inbar da, taltu inbar da erabaki bat. Gure erabakia izan zen, ba hori, gure basea mugitzea eta asmatu ben, Zer da zure lanak eman dizun onena? Eta, nire familiarekin nolabait konpartitzea horrelako bizimodu bat, ez? Da pasada bat. Benetan, da, pasada bat. Nik Jerusalemen bizitzea da ezagutuko duan horrelako hiri bat, ez? Ez dut uste ezagutuko duanik. Do you call her bright eyes too? Estatu batuek, Frantziak eta Erresuma Batuak bota dituzten 100 misilek ez dute ezer aldatu Siriako gerran. Orain korrespontsal lanak eman dizun txarrena? Eta dudari gabe, gogorrena izan da, hori, orain Roberto edo Daviden horrelako albisteak jasotzea, ez? Horrelakoak jasotzen dituzunean gelditzen zara pixket kao. Kasu honetan oso bitxia izan zen, ustaian etortzekoak zirelako. Bertan grabatu egin behar nuen genuen lan bat, doku luze bat, eta ari ginelako prestakuntzak egiten. Orain Skype ez gaude bezala, ni David eta Robertorekin horrela biltzen ginen astero bi aldiz. Eta batean, akordatzen ez, bialdu niola mezu bat Robertori, eta hori, WhatsAppeko mezuak etzen inoiz urbini jarri, ez? Eta orduan, hasi ziren ja telefono deiak eta bar, eta ja ateratu ginen, ez? Baina bai, kasu honetan izan da oso gertu tokatu zait, oso gertu egin. Nazioarteko komunikabideen aurkako erasoa bai, baina zigor kolektiboa ere. Horrela hartu dute gazatarrek dorre honen aurkako erasoa. Irudi hau mundu osora zabaldu zen. Israelek misilez txikitu zuen Aljazira eta AP komunikabideen Aljalaldorrea. Mikel, Gazan, zuk lagunak dituzu, emaztak ere lagunak dituan. Zuek albisteak, barruan gertatzen ari zan guztiaren albisteak jasotzen zen dituztenean, duela aste gutxi, zuentzat ezberdina izango zan. Ez dakit impotentzia puntua, ezin sartu, ezin kontatu, ezin lagundu. Bai, noski, toki bat gertutik ezagutzen duzunean eta jendea daukazunean barruan, kontatzeko eta bizitzeko era diferentea da, ez? Eta gure kasuan, esan duzun bezala, lagunak ditugu
eta lagun handia gainera. Sartu nintzenean, ba, beti, gure arazoa da, askotan, kutsatuta gaudelako, ez? Nire kasuan, azkenengo lau hiru gerrak ikusi ditut gazan, eta baita, ba, Siriako bombardaketak, edo Estatu Batuetako bombardaketak Iraken, beraz, txikizio gehiagik ikusi dut azken urte hauetan, ez? Beraz, lehenengo sensazioa gazan sartzen zerenean, da, bueno, bombardaketa egon da bai, baina bombardaketa oso, oso partziala izan da, ez? Ez da, hau ez da Mosul, hau ez da, eta noski, ez da Mosul, ez? Baina gero, benetan, aurrez aurre daukatzunean, amairu solairuko edifizio bat lurrean, esaten duzu, wow, ez, eta da indartsua, ez benetan, edozein gune zibila bombardatzeak ez du izenik. Eta beste behin ere, ba, Israelek egin dituen bombardaketak, ba, ikaragarriak izan dira, ikaragarriak. Mikel, une arriskutsu asko bizitzea tokatu zaizu? Zure lan egiterakoan? Bai, bai, une oso arriskutsuak, askotan, eta arriskutsuak izaten dira, gainera, gero pasatzen direnean, konturatzen zarenean, ez joder, zer izan da, edo nondik irten naizen, edo zer nolako mobila izan da, ez? Segada bat dagoenean, bapateko gauza izaten da, baina nik bat izan duen Sirian oso serio da, oso serio da. Eta handik irten ditzenean, pentsan nuen, jode. Baina, ba, momentuan, etzea konturatzen, ez? Zuon mantolatzen duzu bidai bat, behiratzen dituzu errepideak, gu kasu horretan nazio batuetako konboi batean, geunden, eta hala ere, gertatu zen. Ez, beti, zorte pixkat izatea, pixkat edo pusket izatea, gure lanbide honetan oso importantea da. Baina bestela ez, bestela zu, gure lana da. Gure lagu aukeratutako lana da eta egin behar da. Ez. Eta horrelako tokieta joan behar da. Zergatik joan behar da? Azkenean, neri berdin zait, tuit batean, telebista pieza batean, edo egunkariko erreporta iluze batean, jendeak behar du Mikel Aiestaren lana sinistu. Ez? Eta sinesgarritasun puntu hori lortzeko lehentasuna da tokian egotea. Will you call her bride?